Datorren asteazkenean, uztailak 15, Santanape kiroldegia berriro irekitzeko plana aurkeztu du Gernika Lumoko udalak. Muga asko izango ditu eta aldez aurretik hitzordua eskatu beharko da kiroldegiko 9462700 telefonoan eta gutxienez 2 egun lehenago. Hala ere, laster online erreserben zerbitzua martxan jartzea aurre ikusten dute. Gainera, kirol instalazioetara berandu joateagatik zigortuko da hitzordura ez joatea. Ordutegia astelehenetik ostiralera 8:00 ordu batera eta 5:00 10:00 izango da eta larunbatean 8:00 ordu batera, igande eta jaiegunetan itxita egongo da. Eguerdian, geldialdia egingo da garbitzaileek aldagelak, armairuak eta komunak desinfektatu ditzaten. Guztira, 28 lagunentzako lekua egongo da kirol instalazioan, hala, muskulazioko eta fitnesseko 2 gimnasioen kasuan, orduko 20 erabiltzaileri bakarrik emango zaie baimena erabiltzaileen distantzia bermatzeko osasun neurrien arabera. 2 igerileku estaliak uztailean irekiko dira eta 8 pertsonak erabili ahal izango dituzte igerian eta txapotean berezita eta modu antolatuan. 2 kaleetako bakoitzean pertsona bakarra egongo da piztina handian eta igerileku txikian, familia unitate baten kasuan izan ezik, ez baitu erabiltzaileen mugarik izango. Uretan, gehienez ere 30 minutu eman ahal izango dira, 2 piztinetan erabiltzaileen txandakatzea arrasteko. Igerilekuetako erabiltzaileek armairuak eta aldagelak erabili ahal izango dituzte, gimnasiokoentzat berriz ez da baimenduta egongo. Gainera, gimnasiora 2 eskuoial eraman beharko dituzte, bat makina estaltzeko eta bestea izerdia lehortzeko, eta ezingo dira kirol poltsak eraman, soilik kirol jarduera egiteko behar direnak. Kiroldegiaren sarreran erabiltzaileek eskuak garbitu beharko dituzte, instalazio bakoitzaren kontrolgunean aurkituko duten gel desinfektatzailearekin, gainera oinetakoak desinfektatu egingo dira. Maskara derrigorrezkoa da instalazioetara sartzeko eta ekitaldiaren hasieran eta amaieran erabiliko da. Sarrera eta irteera zirkuituak ezarriko dira itxaroteko espazioak mugatuta. Bestalde, langileek aurpegiko maskarak, pantailakoak behar izan ez gero eta gel desinfektatzailea erabiliko dituzte. Harreran, babes pantaila jarriko dira eta kontrol langileak eta sorosleak antolatuko dira instalazioen eta igerilekuen funtzionamendu egokia bermatzeko osasun neurrien arabera.